naiz, Astigarragako EH Bilduren hautagaia. Ni Andoni Álvarez, Andoaingo EH Bilduren hautagaia. Ni Ainara de Miguel, Urnietako EH Bilduren hautagaia. Ni Jon Martín Tejeria, Lasarte-Oriako EH Bilduko alkategaia. Xabier Latxundi, Erraniko EH Bilduren hautagaia. González Olaberrieta, Usurbilgo hautagaia. Egun on bat, denen hitze niri tokatu zait eta testu hause irakurtzeana. Gaur hemen bilduga, EH Bilduko Beterri Buruntza eskualdeko alkategaiak, gure eskualdeko herritarren bizi kalitatea elkarrekin hobetzeko konpromisoa dugulako. Ezkerretik, eskuinera. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako eskualde bakarra gara, batzen gaituen egitura juridiko administratiborik ez duguna. Badira ja 8 urte ordea, Beterri Buruntza eskualdeko udaletan lanean ari garena, eskualdea batu, kohesionatu eta elkarlanean egitasmo eta jarduerak bideratzen. Legealdi honetan behingoz lehenengo pausoak eman ditugu mankomunitatea osatzeko, pleno guztien onarpenarekin. Datorren legealdian gure komunitatea errealitate bat izango da. EH Bilduk eskualdeen indartzeko eta euren arteko orekaren aldeko apustu argi egiten du. Gipuzkoa orekatu baten alde finean. Zentzu honetan, eskualdeko herrien artean elkarlana eta berezko egitura administratiboa izateak aukera ezin hobea emango digu zerbitzu berdintasuna bultzatzeko. Ez baitugu sinisten, hiriburuan soilik pibotatzen duen Gipuzkoa batean. Gipuzkoar guztiak lehenengo mailako herritar izango diren Gipuzkoa borrokatuko dugu. Legealdi honetan, eskualdeko EH Bilduko alkateen arteko elkarlana argia izan da. Besteak beste, bankomunitatea bultzatu edo autobus zerbitzuetan PSEek eta EAJ eta PNVek egin nahi dituzten murrizketak salatzeko. Eta ziur gaude, datorren legealdian, gehiago izango garela EH Bilduko eledunak gure eskualdean. Gehiago izango garela herritarren bizikalitatea hobetzeko lanean. Kontuan izatekoa da gure eskualdea osatzen dugun 6 herrion artean ditugun berezitasunak. 3 herri txiki, Astigarraga, Urnieta, Usurbil. 3 herri handi, Andoain, Hernani eta Lasarte-Oria. Baliabide pertsonalen gaitasun ezberdina udalez udal, azpiegitura ezberdinak, zerbitzuak eta bar. Mankomunitateak gure eskualdeko herritar guztien beharrei berdin erantzungo dien baliabideak eskainiko dizkie. Gure 6 herrietako biztanleak maila bereko herritarrak izatea dugu helburu. Beraien beharrei modu berean erantzutea herriz herri. Herritarrak baitira gure politiken erdigune. Gurean 6 herriok sortuko dugun mankomunitatea beraz, aukera paregabea da gure herri eta herritarrentzat. Lanbideren enplegu planak gure herrietara iristeko modua baita. Edo Gipuzkoako Foru Aldundiak bideratzen dituen egitasmo, laguntzak eta bar jasotzeko modua baita. Finean, gure herrietako biztanleak Gipuzkoako beste eskualdeetakoen pare bizi eta zerbitzu eta aukerak berdinak izan ditzaten dugu helburu. Pertsona gure politiken ardatz. Herritarren beharrei erantzungo dieten politikak bitarteko, gure helburua gure herritarren bizikalitatea hobetzea da. Hori da gure garapen eredua, garapen ekonomikoa, soziala, komunitarioa eta pertsonala batuko dituen eredua. Tokian tokiko baliabideak baliatuz. Gure herritarren beharrei erantzungo diena, behar handienak dituzten kolektiboek, emakumeak, jatorri ezberdinetatik heldutako pertsonak eta gazteak, beren bizitzak baldintzatzen eta antolatzen dituzten politiken, diseinuan eta implementazioan parte hartuko duten eredua. Hauxe da gaur hemen, 6 udaletako EH Bilduko alkategaiok hartzen dugun konpromezua. Hauxe eskaintzen diegu gure herritarrei, eta hauxe da gure lanerako motivazioa. Gure herri eta gure eskualdeko herritarron bizitzak hobetuko dituzten egitasmo eta politikak lantzea, bultzatzea eta gauzatzea. Andoain, Astigarraga, Hernani, Lasarte-Oria, Urnieta eta Usurbilgo herritarrok hobeto bizi gaitezen.